Arratsaldeon guztioi barkatu, eta arratsaldeon Leire eta Unairi, baita Bidebarrieta kulturgunera pantailaz beste aldean ikusten gaituzuenoi ere bai. Unai eta Leire, lehendabizi egingo dut biografia txiki bat beraiena, batez ere ondo dituzten lan batzuk edo ze generotan egin duten lan esateko. Horren aurretik esan nahi dut 50 minutuz egongo garela hizketan, beraiek batez ere. Eta ondoren 15 minutu edukiko dituzuela, nahi dituzuen galderak beraiei zuzenean egiteko. Esan dudan bezala bizkaitarrak zarete biok, zeu ondarrutarra eta zeu bilbotarra. Getxotarra? Hori da, barkatu. Aski ezagunak zarete. Eta esan dudan bezala, literatur lanari buruzko datu batzuk eman nahi ditut. Unaizuk 6 eleberriren egilea zara eta horretaz gain antzerkia, saiakera eta aurrentzako literatura idatzi duzu besteak beste. Eta Leire zeure kasuan, batez ere haur eta gazteentzako literatura da gehien jorratu duzuna, baina hor poesia ahaztu gabe noski, helduentzako, eta itzultzaile moduan baita musika letragile bezala ere aritu zara edo aritzen zara. Beraien literatur lanak sarituak izan dira, eta horregatik gaude hemen, literatura sarien pisuaz hitz egiteko, zeuen obran. Zurekin hasiko naiz, Leire. Zure kasuan, gaztetxo hasi zinen literatura lehiaketetan parte hartzen eta sariak irabazten baita ere. Ordurako bertsogintzan ere irabaziak zenituen zeinbat. Eta galdetu nahi dizut zer suposatu duen zuretzat hasierako lehen sari horiek, zer suposatu izan duten? Lehendabizi izan nahi nuke, beti bezala gustora sentitzen naizela hona etortzen naizenean, Bidebarrietara, eta asko maite dudala leku hau, Bilbon leku garrantzitsua iruditzen zait literaturako, eta gainera, Unai Elorriaga estimatzen dudan idazlaren ondoan, posarren etorri naizela, benetan, zan gabe doa. Planteatu zenean gai hau, literatur sarien pixua eta ni pixkat, holan atzera begiratu bat egin dute, noiz hasi nintzen ni lehiaketetan parte hartzen edo zertan, ez? Ze igual lehenengoko gauza esan behar dena, sariak, lehiaketak eta sariak badutela ezberdintasun bat, ez? Bautade jakineko gauza bada, ez? Baina lehiaketa baten norbera aurkezten da, eta izen gabe, eta orduan hor zaude, ez da? Zure obra hor dago, izenik gabe, eta sarietan, badakiten hor zaren, zer egin duzun, eta urte horretan publikatu den lanak irakurri ditu epaimaiak, eta orduan saritzen du lan bat, pertsona batena, trajektoria bat duena, edo ez, edo badakin nor den egilea. Orduan, gaztetxoa zarenean, edo lehenengo hasten zarenean, lehiaketetan hasi nintzen, ez? Eta, esan dute, nik ikastolan ikasi nuen, Ondarrun, eta gogoratzen naiz lehen aldiz, ipuin bat idatzi nuela, ikastolan eta herriko lehiaketan parte hartzeko, lehiaketa xume bat. Baina, niretzat garrantzitsua izan zen, ze lehiaketa xume hori deitzen zen Agustin Zubikarai lehiaketa, eta Agustin Zubikarai, ezagutuko duzue, gerra ostean, kazetari lanean, euskaltzain orezko, gizon handi bat zen, sasoioztan, gure euskal gintzan. Eta zen gizon sendo bat, txikia, bere txapelarekin. Eta nik, 14-15 urte izango nituen, eta lehiaketa irabazi nuen, eta berak eman zian saria. Nik ez dakit zer zen saria, ez dakit ziren liburuak edo 5 peseta, pesetetan geunden. Baina niretzat garrantzitsua zen Agustin Zubikaraik sari hori ematea, ez? Nik gogoratzen naiz beldurtuta edo nerviosa urduri joango nintzela beraren gana. Eta gainera gogoratzen dut esan ondo, gustatu zait zure lana, ez? Irakurri zuela berak lana, eta orduen
sariak hori ere badute, ez? Eta gustatu ingo zitzaidan nonbait niri hori, ez? Esatea, ume irakurzale honek, kontxo, hain gaizkirez dut idatziko, ez? Agustin Zubikaraik saria eman badit, nahi dut esan 14 urterekin neukan pentsamentua. Eta gero animatu nintzen, beste lehiaketa batera aurkezten, Resurrección Maria de Azkue, badago Euskaltzaindiak antolatutako lehiaketa batera, eta ara ere aurkeztuko nintzen, ni lasai asko. Eta orduan, bakaro, konturatzen da bat, irakurlea den ume hori, ondartza liburuekin joaten dena eta irakurtzea gustatzen zaionari, kontxo, egiten duzun horrek ere, ez duzula ingaizki egiten edo, ez? Edo gustoko hori, saritzen dizutela. Eta gogoratzen dut, orduan ja bertxotan ere hasia nintzen, eta bertxotan ikasgai bat, gero nahi ere aritzen zen. Bertxotan ikasgai bat oso garrantzitsua zen lehenengo bertxo idatziak egitea ere, ez? Jakaz jakiteko, nola dan metrika, errima eta bertxoak idazten. Eta Jon Lopategik, zebera izan zen nire irakasle eta maisuaren izen zentzu guztietan, erakusten zigun bertzoak idazten. Eta orduan, bertzo paper lehiaketetara ere aurkeztu nintzen pospozik. Lazkao Txiki eta besteetara. Eta, zerbait irabazi nuenan ere Lazkao Txikin eta beste. Eta gogoratzen dut, egun baten idazle kazetari bat Bilbotarra hura, Urtzi Urrutiko etxea aurkitu nuela, eta berak izango zituen, nik izango nituen 16 urte, 17 egin gabe, eta berak urte bete gehiago, eta bera zerbeza batekin jaietan, eta ni ere beste zurito batekin, da esan zian, Leire, noa Europara bidaia bat irabazi dut. Bidaiatzera noa Europara. Ze Urruzuno lehiaketa irabazi dut, eta ipuin bat edo bertso batzuk idatzi ditut, eta saria eman digute hau. Eta ni geratu nintzen inbidia hutsetan. Zani, benetan, Europara joan zara sari bategatik hori izan da saria, ez da? Eta datorren urte nire aurkeztuko naiz. Bota nionen bidoa gaina hola, 16 urtekin, zurito batekin arrotuta. Eta aurkeztu nintzen, eta horren urtean Urruzunora joan nintzen. Eta, gaztetxotako lehiaketa, hau da, bera aurkezten den lehiaketa horiek, egia esan da, kariño handiz oroitzen ditut, ze askotan da, bultzada bat, ez sentitzea norbera dela rara abiz bat, adolescentziaren turbulentzia horretan, liburuak idazten dituena, zure lagunak, juergandoa zen bitartean, eta zu, gustora etxean irakurtzen geratu zaitezken momentu baten, ez? Baduzula beste. Zure zaletasuna ez dela hain arraroa. Eta orduen olako sariek, badute olako garrantzi bat, Urruzunok eta babestuta moduan sentitzen zarela, eta Euskal Herriko beste hainbat lekutan, hainbeste jente ezagutu dezakezula, zaletasun hori duena eta ari dena egiten. Eta ausardia ere bai, lehiaketa guzti horietara guztietara aurkezteko. Ausardia baina honik dut inkonstientzia. Ez? Gaztea zarenean estaten duzuna, total, ez? Oin lotxa gehiago mangolidake eta gehiago pentsatuko nuke, baina landuak ziren, hau da, kariño guztiarekin, eta norberak alzuen alegin guztiak egin da, baina bai, garrantzitsuak izan ziren ikustute aupada hori. Baina, oso gaztetxoa nintzen. Unai, zure kasuan ere gaztetan hasi zinen literatura lehiaketa sariak jasotzen. Zer garrantzi izan zuten lehen sari horiek zure idazketa prozesuan? Nik inbidiaz entzun dute Leirek esan duena. Ni gaztetan, aurkeztu nintzen lehenengo lehiaketara, Azkue lehiaketara aurkeztu nintzen, nire kuadrillako batek irabazi zuelako. Irabazi zuen, kuadrillako bat, gaur ere, nire kuadrillakoa dena, lagun handia, eta aurkeztu zuen ipuin bat, bere lehenengo ipuina esan gainera, eta harekin irabazi. Bigarren urtean aurkeztu zuen, eta berriro irabazi zuen. Eta nire kuadrillako beste batek bigarren saria lortu zuen. Eta zer datzen, kuadrillako bi sari, batek lehenengo bi sari, eta besteak bigarren saria, eta ni
Da orduan esan, gainea joten ziren, uste dut sukarrietara joten ziela ospatzera, sari banaketa goten zan, egun osoa pasa, eta ez dizen, esan urruzunoen bezain zera, baina, niretzako, eta zen, honek itemak, gaina, nik eurekin elkar banatzen batez ere, batekin elkar banatzen dituen liburuak, eta esaten, hau irakurri hau, eta irakurtzen genituen, komentatzen genituen, eta, honek idazten badu, eta sariak ere bazten baditu, eta, neu ere, izango, nire gustatzen zitzaidan idaztea, baina sekula nintzen aurkeztu. Eta, hurrengoan aurkeztu, naiz, eta aurkeztu, baina nire bazi. Gelditu zen, goratze dut oso ipuin, nire literatura izan danaren hildotik nik uste dut iguala, andereñoari emanion, ikastolan, hau idatzi dut eta aurkeztuko askuen, eta zan zidan, nahi, eske hau, igual ez dute ulertuko, eta ez dut, baina ez da, baina, ostra, eske gogorra da idatzi duzun ipuina, ez da egite, hori da, egia da, biali nuen, da nuen irabazi, eta lehenengo irabazi nuena, gaztetan esan du, nik lehenengo ipuina irabazi nuena, oker espanago, eta lau urterekin irabazi nuen. Eta lau urterekin. Nuen, egia esateko hori, aurkeztu nuen horretara, eta horako decepzio bat hartu nuen, nik uste nuen, ipuin hori oso potentea zala, eta zizer, nuen irabazi gero, besteren batera aurkeztu nuen beste lekuren batera, nuen irabazi eta probat, esaten nuen, enaizuna, ez dut ondo idazten, eta ikasi behar dut, eta jarraitu behar dut ikasten, eta pasatu ziren urteak, eta urteak egin dituen aurkeztu barik. Da gero, berriro, eta 2 eta 3 urterekin karrera amaitu ostean, ja, hasi nintzen, aurkeztuko eta ona. Eta orduan izan zen hori, eta 3 eta 4 urterekin, lehenengo deiako hortzadar saria hori irabazi nuen, lehenengo izan zen. Eta bigarrena izan zen, literatur sari nazionala. Osea, oso kuriosoa da, buruan sartutanekoan, nintzela idazle ona, paileek zutela, gaina ondo, zutela nire zera estimatzen, eta nuela aurkeztuko gehiago. Gero har hori sartzen zaizu, eta venga, probatuko dut berriro. Eta alako baten, bitu, ja nintzen hain gaztea ere. Oraingo ikuspegitik ikusita oso gaztea nintzen. Baina, eta 3 eta 4 urterekin orduan, ja karrera maituta, eta beste gauza batzan. Inbidiaz, nire lagun batzuk joten ziren urruzunora paiatarrak eta. Fredi eta Xabi, eta joten ziren. Hauek, idatzi, baso sorta bat, eta badoaz, Italiara, besterara. Da ni hemen, inbidia ere, baneukan alde hortatik, ez? Eta, azkenan heldu ziren. Zeintzuk izan ziren zuen garai hartako erreferente literarioak? Ni bertxotatik asko edan nuen, eta orduan konturatzen naiz horra askotasuna eta kantagintza eta asko neukala eta horre orain konturatzen naiz Xabierrete asko entzuten nuela, eta Mikel Laboa, eta hori poesiatik esan da. Eta aur literaturan izugarri gustatzen zitzaidan Andu Lertxundiren Madame Kontxezita bere historioak, horiek ikusten dituen. Baina horrek euskeraz. Gero nik uste dut zazoi hartan, gazteleraz ere irakurtzen genuela. Eta orduan hor ja klasikoak sartuko ziren, baina euskaldunak hori etxeko lan bote prontoan esan da. Nitaneetarik irakurtzen nuen, baina egia da euskeraz konturatu nintzena, ez da, 14 bat urterekin edo, euskaraz irakurtzen genituen, Txomin Agirre, eta oso ondo, baina, guretzako ez da, eta parte gelditzen ziren, ez? Abadeak ziren, dalako baten, gogoratzen dut, lehenengo bupen, oraingo 3. DBH dan horretan, eman zigutela narrazioak, Sarren Handiarena. Eta zen nuen, ostra, hau bai, hau da nik idatzi nahi dudan, ez? Eta hor, deskubritu nituen, hortik, Sarren Handiak egiten duena da askotan erreferentziak eta zitak eta orduan azten zen, Pesoa, aipatzen da, nola da Pesoa? Egiten nintzen Pesoa, eta Cortázar, eta Rulfo, eta bestea, eta orduan hasi nintzen zabaltzen, baina Euskal Literaturan egia da, horrek eman ziala olako zer bat, eta horrekin batera ja urte bete geroago, uste eta atxagaia hasi ginela irakurtzen, eta gauzen, hau da gure literatura guk egin nahi duguna, ez da?
Da esango nuke gainera, Sarrimendiak narrazioaken aparte poesian ere egin zuela eragin hori. Osea, bietan, eta gure generazioan gaztetasun hortan garrantzitsua izan zela atxaga aparte bai. Total. Literatur lehiaketak aukera bat dira idazle gazteentzat, biztan da, eta hasi berrientzat baita ere, errekonozimentu bat ekartzen dute. Eta baina zenbaitetan saritzen dena da proiektu bat, horrek esan nahi du, epe jakin baterako idatzi behar dela liburu bat, zenbaitetan horri kopuru jakin batekoak izan behar dute liburu horiek. Hori dana akuilu bat izan daiteke liburua idazterakoan edo pixua dakartza horrek? Ni ez nahi sekula alako batera aurkeztu, baina bainago epaimaian. Agustin Zubikarai novela epaimaian justo hori egiten dugula, ontxe ematen dugu gainera. Orduan proiektu bat aurkeztu behar duzu, eta epe bat daukazu, eta lagin bat aurkezten duzu, zer nahi duzun kontatu eta zer dan. Eta normalean, idazleentzat bada akuilu, ze dotazio ekonomikoaz gain epea dauka eta jenteak egia esan betetzen du. Esan dako, orduan nik esango nuke badela akuilu, baina ni neroni gero publikatzen hasi nintzenean eta ja lanean nengoen, eta nire lanagatik ez dute denpora topatzen horretarako, orduan ez naiz nago aurkeztu izan, ez dakitu nahi. Ni bai. Ni lehenengo, horre ere historio kurioso bat dago. Aurkeztu nuen nire lehenengo ipuinak lehenengo sari hori irabazi baino lehenago, neuzkan ipuin batzuk eta zegoen igartza lehiaketa eta aurkeztu nuen, hori izan, aurkeztu behar zan zatitxu bat eta proiektu bat izango zen, eta 3-4 ipuin nituen eta bidali nituen. Enuen irabazi. Ezke, segura asko, gero ikusitakoatik, uste urte horretan Julen Gabideak irabazi zuela, eta ikusten den bilen, hor lehiaketa horretan nobelak nahi zituztela, ez hainbeste ipuinak, ezta? Gero, uste Jason Osorok ere irabazi zuela eta ipuinak irabazi zuela, baina, gertzen novela. Nire buruan, niri benetan gustatzen zaidana, gaur egun ere, ipuinak idaztea. Baina esan nuen, hemen nahi dutena da nire zererako, ez? Nik enuen pensatzen nire ipuinak txarrak dira eta horretik ez du zaritu ez. Nik pentsatzen nuen, nahi nuen pentsatu ez. Ez que novelak nahi dituzte horregatik ez dituzte zaritu ipuinak. Orduan, urren urterako, esan nuen, badaukat urte bete eta pentsatu gote proiektu bat, novela bat egiteko eta horretan, euskan ideia batzuk, eta igual borobilduko dut hori eta aurkeztuko dut. Eta aurkeztu nuen horren urtean, eta aurkeztu nuen Seperako tranbia, nire lehenengo proiektua. Eta alako baten, deitu zidan Xagarmendigurenek, Xagarmendigune epaile esan orduan, eta esan zian, behitu nahi, ez ninduen ezagutzen, behitu, 3 proiektu dauzkagu gustatu zaizkigunak, zurea eta beste 2. Eta joan gara dirua jartzen duenaren gana, eta esan diogu, zu 3 dauzkagu, 3tan bana daiteke sari hau, eta esan digute ez, 3tan ez, asko da hori gehiagik txikitzea da, saria, eta orduan arraro geltuko litzateke, eta 2tan banatzea erabaki dugu. Eta orduan erabaki dugu beste 2 ematea, eta zu kanpoan ustea. Eta, suerte elegante, hauki dut, justo 3 egon da nik hori. Eta esan zian berak, baina niri gustatu zait, bera editorea da, Elkarreko editorea da, niri gustatu zait, badauka honek zer, ez da egit, niretzako emetik gauza polit bat atea daiteke, eta nahi baduzu, editorean azenaltik jarraitu idazten, eta amaitzen duzunean entregatu eta gustatzen baldin bazait publikatuko. Zian ziurtasun osoz esan, normala, nik ere normal ikusten dut, ez da, abertsi idazten dian zoro honek. Orduan, jarraitu idazten, eta gustatzen bazait amaieran, publikatuko dugu. Egia esateko hori izan, olakoetan nik uste dut asmoa hori dela, ez da inbeste dirua dope bat, baizik eta, ziurtatu daukazula, publikatu ingo zula, idazle gazte bat zara, ez daukazu, eta hor bide bat da publikatzeko. Eta, jarraitu nuen, beldurrez, eta alako baten, gogoratzen dut, diskete batean grabatu nuela, orduan ez internet, ez e-mail, ez ezer,
eta joan nintzen, etorri nintzela Bilbora, Bilbon zeukan, zera, eta eman nion disketea, eta zarean, zeu zara nahi, bale, da disketea, bale, agur. Eta gau, angeldu zen disketea, nik enekien zer gertatuko zen horrekin, eta, bueno, gero gustatu egin zitzaion berari, eta, bueno, publikatu zuen, eta, bueno, gero horrek ekarri duen guztia, gero behitu zelako sari irabazi zuen, sari nazionala irabazi nuen horrekin, eta enuen irabazi, hiruren artean kanpoan gelditu nintzen, eta gero horrek irabazi zuen sari nazionala. Bueno, horako gauza gertatzen dira, hau ez da gauza objektibo bat, erabat subjektiboa da, orduan, horako gauza gertatzen dira askotan. Bai, irakurketa eta idazketa lantzeko eta normalizatzeko balio dute, eta zure kasuan gainera, 2002an Espainiako narratiba sari nazionala ekarri zuen eseperako tranbia eleberriak. Nola bizi izan zenuen zu prozesu hori? Bazenekien aukeratuta zegoela, konta iguzu nola izan zen? Berezia, kontatu dizuan bezala atera zen liburua. Xabierrek ere esan zidan, bueno, liburu hau oso liburu arraroa da, salduko dituzu 750 liburu, horrela esan zidan, datu zehatza. Eta nik esan, zergatik 750. Zeran, bitu, 500 Eusko Jaurlaritzak erosten ditu liburutegietan banatzeko, beraz, 500 badaude. Gero, badira guk kalkulatutako, 50 edo, badira euskal idazleak, o irakurleak, hemen egongo dira batzuk, igual, dana erosten dutenak, dana. Euskara zatatzen duen guztia, 50 bat dira. Eta esatzen, beste 200 ikuko dituzu lagunak eta familiakoak, ezta? Eta hori da salduko zuen, hau da oso eleberria arraroa. Eta hor bota dugu, uste dugulako, literarioki badukala bere kalidadea, eta bota dugu, baina ez pentsa honekin. Eta handik, pasatu zen denbora, eta hasi zen saltzen, sorpresaz, eta hasi zen saltzen, da goratzen dut, Ramon Saizar Vitoria etorri zara Lagortara hitzaldi bat ematera, eta hitzaldia egon nintzen entzule moduan, eta gero, baten izan zion, bai, honek ere publikatu du liburu bat, eta zuzara unai horrela, eta ezautzen ninduen Ramon Saizar Vitoriak, nintzako zen, eta entzun dut asko saldu duzula, uste dut ez da izer, hori da, justo 2000 edo salduta zeudela ordurako, eta berak esan, 2000, Euskaraz 2000 saltzea, hori da, Espainian edo Frantzian 200.000 saltzea bezala. Jode, eta horrek ere postu ninduen. Eta alako baten deitu ziaten Euskaltzandiatik. Zu, aukeratu zure novela sari nazionala joateko. Nik enek ez esan sari nazionala. Gaina, pentsatu nuen, lehenengo gauza pentsatu nuen, gero, deitu zienean, hasi nintzen interneten behiratzen aber, zer zan sari nazionala hori. Eta orduan, hasi nintzen irabazleak ikusten. Eta Miguel Delibes, Camilo José Cela, ez da izer, hau ezin da izan behar da beste sari nazional bat, zengo da juvenila edo lehenengo obretarako, edo, hau ezin da izan. Azken nahi bat zuena, Muñoz Molina sala edo, eta txagak ere bai, txagak ere bat ziren, hau ez ni beste kategoria batean nago, ezin nazen hemen egon. Da, hor utzi nuen. Eta, astutan eukan, eta alako baten, etxera du nintzen, eta amak esan zian, daitu daugatek ministeriotik, eta ministeriotik, bai, zula sariren bat, edo zer. Eta orduan kontet, ez da sari hori izango, eta hori kursu izan zaz, amari esan, bakarrik ministerioan daukate agindua, idazleari bakarrik esan altzaioa, ezin diola beste persona bati esan. Eta amak hartu zuen, orduan nik ez dagoan ez telefono mobilik ez ezer, eta amari, no está una Lora, no, está trabajando, ahora está viniendo, tal. Bueno, ya que su madre, se lo voy a decir a usted. Eta orduan, pues ha ganado el premio nacional. Eta amak, pues muy bien, ya se lo digo cuando venga. Pero señora, que es muy importante. Eta claro, amak ere, nik ere nekien, amak zeiak ino zuen. Orduan izan zen oso gauza arraroa. Da, nik uste honen, vale, eman diat ezagin nazionala, eta tranquilo naiz, izango da, egun bateko kontua izango da, aterako notizia, nintzen, 3-4 hilabete, egunero deiak hartzen, egunkari honetatik, bestetik, telebista, irrati, eta nik uste nuen, izango zala, lehenengo uste nuen, izango zala, egun bateko kontua. Gero esan nuen, igual izango da aste hau, astelenetik, eta izan luzatzen, eta orduan konturatu nintzen zer zan hori, zelako oihartzuna zeukan horrek. Eta oso gauza arraroan nintzako, baina nintzen ez oso kontziente zuek esatu zuen, inkonsientzia horretatik ere gaztea nintzen, orduan, 27 urte
Orduan, bueno, hau pasatuko da, eta jendeak astu egingo du, eta sin más, baina ez du astu, eta oin noanean ez dakit nora, el Premio Nacional unai horrea, el Premio Nacional, oin dela 20 piku urte izan zen, eta igual, soratu dina, eta ez dakit idazten, baina oraindik ere, sari nazionalizetan jarretu dut, hori tokatzen dena. Ez que sari nazionalean, berez, saritu behar da obra bat, baina egonda beti tendentzia bat edo hori bat trajektoria saritzekoa. Horregatik da esan duen Miguel Delibes bat, eta bestea muy bolina, eta orduen normala da. Claro. Baina berez obra da. Obra da, saritu behar dana, naiz eta normalen beti trajektoriarekin askotan joten den lotuta. Eta normala da. Eta lehendabiziko eleberriarekin pixu handiago izango du sari horrek. Horrek presioa sortzen du hurrengoa idazterakoan? Niri ez behintzat. Segurazko inkontzientzia izango da. Ez da, nik enuen uste, sarik eta askotan batzutan parte hartu zen, batzutan behitu zertatu zen liburu horrekin berarekin, ez? Ez ziaten saria eman, igartza sarian, eta gero eman ziaten bestean, ez? Eta orduan nik banekien, susmanegan, gauza oso ez da esan. Ura bezala edo area bezala desegiten den izendapen batala, ez? Nor dago epaile, zergatik mandiaten niri. Benetan da ona liburua, enuen asko sinisten. Gaztea izan arren nahiko zera nintzen horretan, nahiko eszeptikoa nintzen. Enuen sinisten, gainera gero esan zidaten berdinketa bat egon zala, 4 eta 4, baina gero batek aldatu zuela botoa eta nire alde eta horrek botoa aldatu izan ez palu, beste batek irabaziko zuen, eta eta nirea txarra izango zen, edo hobea edo txarra, orduan zer da sariketa, zergatik eman diate sari hau. Ez du nuen sinisten, ondo, honek emango dit aukera idazten jarraitzeko, eta hori da nik nahi nuena. Orduan, aukera hori daukat, aprotxatuko dut, nahi dudana idatziko dut, eta nahi duten arte. Hau da, argitaletxek nahi duten arte. Eta horretan hau, baina plazerra hori da, idaztea, irakurtzea, idaztea, eta gero jendeak irakurtzea, eta etortzea, eta asko gustatu zait, o pelikula titea, zure liburu batekin, ez? Zoragarria da. Batek pentsatzea, hortik sortuko duela beste mundu bat, ez? Zego zoragarria da hori. Leire, zure kasuan, 2013tik aurrera, ia urtero ikusi duzu zure lana saritua. Dela Etxepare saria, Lizardi saria, bi aldiz Haur eta Gazte literaturaren Euskadi saria, Xomorro poemak eta beste pizti batzuk liburuarengatik 2017an, eta Barruko hotsak, eta 2021an Lauaxeta saria, Etxeko urak poesia liburuarengatik. Zer eragina izan dute sariek zure sormen prozesuan? Begira, niri pasatu zitzaidan lehen kontatu dizuet, 17 urte arte, presentatzen nintzen poema batekin ez dakinon, badakinon, da sari irabazten nuen, ez? Eta ero niri pasatu zitzaidan, justo zuk esan duzun kontrakoa, justo. Ja, 18 urte bete nituenean, karo, nola lehiatu helduekin, nuen nire burua errere ikusten, ez? Da orduan, aurkezten nintzen hor poema batekin irabaztera, pasatu zen, ni ezin naiz aurkeztu helduen literaturara, poema batekin edo ipuin batekin edo horrek konstantzia bat behar du, ez? Eta hor, isilune bat etorri zen. Isilune bat, barrura bakarrizketa bat etorri zen, eta irakurketa gehiago, eta aldatzea. Eta hor, nik hor eukinuen, gaina Ondarrutik Bilbora etorri nintzen, karreran hasi nintzen, eta ja ez nuen sortzen, eta bertsoak ere utzi egin nituen, ze bertxotan ere irabazi nituen Euskal Herriko txapela 17 urterekin, eta lehiaketak, eta horrek etorri isilune horretan egin nuen pentsatu, zer nahi nuen sortu, nola nahi nuen, eta hor geldiunea izan zen inpas bat ber sortzeko. Eta nik 27 urtera arte, adibidez gero ez nuen publikatu. Lehenengoko liburua izan zen poema liburu bat, 2006an, Ezkatak, eta hori 18 urte arte lehiaketetan ibiltzaz, gero ja 27 urtera arte ez nuen publikatu.
Eta 2013an etorri zen hori Etxepare, niretzat ja 2006tik urtero publikatzen nuen haur literaturako zerbait edo poema liburu bat, eta egia da, lehen komentatu duzu bezala, nik aur literatura esaten dut, zuk aur literatura egiten duzu batez, eta egia da kopuruz aur literatura gehiago dauzkadela, baina ni neuk poema liburu batekin sartu nintzen euskal egin nuen zanga literaturan, eta ni saiatzen naiz, gustatzen zait, poesia, helduen poesia. Pasatzen dana da, oso geldoa naizela idazten, eta saiatzen naizela, aurreak egindakoa apurtzen, eta orduen urteak pasatzen direla liburu batetik bestera, ez. Eta, total, 2013an Etxeparen, adibidez, aur literatura banuen eginda, baina ez neukan albunik. Eta orduan ni nahi nuen probatu zer zen album bat. Eta Etxepare da album baterako. Eta hori bai da lanketa bat. Eta orduan gainera aurkeztu nintzen ilustratzaile batekin, Maite Mutuberriarekin. Eta niretzat oso garrantzitsua izan zen sari hori, ze izan zen ikastean nola egiten den album bat, prozesu bat, ze album batek izan behar ditu oso hitz gutxi, eta eduki behar duzu ideia handi bat, baina 4.000 karakteretan sartu behar duzu. Orduan, egin behar duzuna da batez be garbiketa. Eta gutxirekin asko esan. Eta batez ere, kontatu behar diozu ilustratzaileari, zer nahi duzun esan, eta bion artean komunikazio bat egon, zuk esaten ez duzuna berak marraztu dezan. Eta, zorionez etorri zen sariketa hori, eta niretzat garrantzitsua izan zen, batez ere, ilustratzaile lagun bat topatu nuelako, Maite Mutuberria, gero berarekin nahin lan egin ditudanak, eta gainera ni eman ziaten saria, eta 15 egun, nire semeak zeuzkan 15 egun. Eta joan nintzen sari hartzera 15 eguneko ume batekin, nire bigoteak ez zuen ulertzen, baina ni nahi nuen bakarrik ara joan, eta lore sorta jaso, benetan izan zen, niretzat gehiago eman zidan hori ez, postasun hori izan zen olan, momentu bat, inflexio puntu bat. Eta gero, hurrengo saria Lizardi etorri zen beste ordunaldi batekin. Nik beste lan badaukat, eta orduan momentu baten hartu nuen esedentzia, umea zaintzeko, baina nik barruak agintzen zidan idatzi nahi nuela. 2013tik 2014, umearekin, ume txiki bat, bigarrena bidean, neukan azirik, lana umea, eta orduan aurreskolara eraman nuen, eta pekatu hori ordaintzeko aurkeztu nintzen lehiaketara justifikatzeko zelan den burua, ea horrekin saria ematen zidaten edo akaso justifikatzen nuen etxean geratu nintzela, umea zaintzen eta gainera aurreskolara eraman nuela 3 orduz. Ni behingoz idazle sentitzeko. Hau da, denpora bat emateko nire buruari idazteko. Da horrela sentitzen nuen, oin ikusten dut, eta baina nik uste dut gauzak ere zan behar direla, ze gaur egun oraindik horrela gabiltza. Eta zorionez, saria eman zidaten, eta esan nuen, ara begira, hilabete hauetako gaztuak ekiparatzen ditut. Eta orduan hori ere kariñoz ikusten dut. Eta gero etorri ziren Euskadi sariak, eta lehen hasieran esan dudan, ez da berdina lehiaketa batera norbera aurkezten denean, ze izen gabe doa, eta orduan juzgatzen dute zu proposatu duzun hori, baina gero Euskadi sariak bada lan bat, ilustrazio batzukin, liburu bat, eta horrean badakiten nori ematen dioten, ez? Eta gero etorri ziren Euskadi sariak, eta gero Lauaxeta saria ere, horrela etorri zen. Eta orduan egiten dutena da sari horietan da, ustez, urte guztian publikatu diren poema liburuak edo haur eta gazte literaturako poema liburuak epaimahaiak izaten direla 5 edo 6 denak irakurri behar dituzte, eta denen artean erabaki zein den teorikoki honena, batzutan igarriko dute, batzutan ez, da urte egiten niri tokatu zitzaidan. Bistan da, sari desente irabazi dituzuela, eta alaz guztiz, ez zaretela idazteaz bizi, naizta unai saiatu zen urte batzutan, baina utzi egin zuen. Orduan galdetu nahi dizuet, sariek nolabait zerbait bermatzen dute, edo idaztetik bizia izateko puntu bateraino agian bermea ematen dute, baina ez horretara salto
egiteko bezala. Eso. Bueno, a ver, idaztetik bizitzea zer da hori definitu beharko litzateke. Claro, idaztetik zer da, jendeak uste dugu zera erromantiko hori dauka buruan, ez? Liburuak idaztetik eta publikatzea eta 2 milioi saltzea eta orduan aberatz izatea, ez? Rowling izatea, oso ondo, baina hori persona batek 2-3 egin aldute munduan, euskal literaturan ere gutxiago. Orduan, idaztetik bizitzea zer da? Enkarguak egitea. Egunkari baterako artikulu bat, edo artikulu sorta bat, irratirako ez dakiz zer, kolaborazio bat, hitzaldiak eta alakoak. Orduan, azkenean ari zara, beste hainbat gauza egiten da ez idazten, ez nahi duzun hori idazten, ez? Orduan, kau, heltzen da puntu bat, kau, esatuzu, gainera, beti daukazu olako koloka sentsazio hori. Gau, ez badizute hitzaldi bat emateko deitzen, ez daukazu diru sarrera hori, eta zuk soldata behar duzu bizitzeko, eta seme-alaba badituzu, eta orduan, gau, ez badizute deitzen, edo egunkariko zera hori amaitzen bada, edo ez da zer, beti eskean, beti behartxuen moduan edo eskatzen, edo begiratzen, udan ahaztu, udan ez dago ezer, udan ez dago hitzaldirik, ez dago egunkariak ere findu egiten dira, erratia edo telebistara amaitu egiten dira programak, ez dago ezer, hor 3 hilabete dauzkazu ezer egin gabe. Gainerakoarekin lortu behar duzu. Liburuarekin berarekin zergatik ezin da, jendeak ez daki hori batzuetan, baina hori ere batzuetan esan behar da. Guk irabazten dugu liburuaren salmentan 10%. 10%, liburu batek balioa ditu 12-14 euro, euro eta piku. Zenbat liburu saldu behar da hortik bizitzeko. Jotako Rowling bazara, bai, 2-4 milioi saltzen baituzu, 4 milioi euro dauzkazu. Eta bizi altzara oso ondo. Guk euskal literaturan zer saltzen dugu, euskal edo gaztelaniaz ere antzera dabiz, ez pentsa badira batzuk, baina gehienak eta izen handia daukaten batzuek ere saltze dituzte 2.000-3.000 ale, gaztelaniaz ere. Orduan, 3.000 ale saltzen badituzu, 3.000 euro eman baldin badituzu 5 urte o 4 urte liburu bat idazten, 5.000 euro, nola zoaz horrekin ez da. Orduan, oso ederra ikusten da kanpotik, eta idaztea, eta idazlea zara, baina gero ez dago modurik hortik bizitzeko ez pasara fuera de serie bat. Ez da errealista. Bueno, eta aurreta gazte literaturan 5 edo 6, gutxiago bai. dela, eta gero, adibidez, poesia liburu batek saldu dezakena, bai Euskal Herrian asko jota, baina bai Espainian ere, 1000 liburu saltzen baituzu Kapitan General. Bai. Hori da numero oso ona. Orduan ikusi behar da bai, narrazioa edo poesia. Hau literatura igual gehiago, baina, karo, tanto portzentua gutxiago da. Ze ilustratzaileak kobratzen du 5 eta idazleak beste 5. Liburu saritu batek errezagago dauka bidea itzulia izateko? Bai, nik uste dut badaukala itzulia izateko errezago dela bidea, naiz eta itzulpena ere ez den batzutan in situ etortzen eta hori ere landu egin behar duzun. Eta, nik xomorro poemak eta pizti poemak itzuli nituen, galegoz, katalanez eta gazteleraz, eta baina barrukotxak 2021koa da, eta uste dut 2024an akaso aterako da, lauda denbora asko pasatzen da naiz eta esan dizuten publikatuko duzula. Eta horrek ere ematen du lan bat, itzultzea ere bada askotan berri daztea, ez da itzulpen automatiko bat. Eta, gero sariek ematen dutena da beste sari askotan, igual batzutan, enkarguena, badaude enkargo batzuk benetan ateak zabaltzen dizkizutenak, ez? Ze igual bazuk antzerki idaztearena, niri ere gertatu zaite antzerki obra bat idazteko enkargatu zidaten, eta bigarrena. Edo kantuak idaztearena, eta orduan bebai, ematen dizuna aukera, esperimentatzea gustatzen zaigune euskal literatura, ostras, antzerki bat eingo dut, ez igual etzegoen nire burutapenean, baina eta gustora aritzeko horretan, ez da? Zezuke ere egin dituzu, eta musika egiteko, edo lan enkargo batzuk, baina lan baduzunean, akaso,
aukeratu dezakezu enkargu batzuei bai eta beste batzuei ez esatea, ez? Ez da soilik Hoi liburu da leirek gehiago. egiten duena. Leirek orain nik egiten duena. Nik lan bat daukat eta orduan hori aukeratu alduzu. Eta enkargu batzuk oso ederra dira. Bai. Oso ederra dira. Eta hori nik komiki bat egin dut, kantuak ere bai. Eta oin etortzen zait, edozein talde, txikiena, oin hasi berrian, eta baiet esaten dira, oso ondo pasatzen dut, musika pasatzen diate, gero esaten duzu zer horre esperimentuak egiten dituzu, eta hori zoragarria da. Ordaindu esarren, berdin dit. Bidali musika, nik ingot. Saritua izan den liburu bat abandonatu egiten da beste bat idazteko, edo beti daukazu hor, honek saria jasozun eta berezia zaizue horregatik. Nik uste dut, amaitzen duzunean burua dakazula urrengoan, ez? Nik uste dut, edo ni behintzat, beti nahi izaten dut zer egin urrengoan pentsatu zelan nire burua harritu dezakedan edo hobetu dezakedan egindakoa edo zerrekin jolastu dezakedan literatura egiteko. Bai, gauza bera, beti nau hori aldatzeko, gainera aldatzeko gogoz, eta beste gauza bat egiteko gogoz. Egia da, tartean, eskatzen dizutela, biografia bialiko diguzu, ez da izar, ez da ginola noa itzaldi bat ematea, eta biografia txiki bat, eta ordatu batzen duzu biografia, eta sariak duzte dituzu, eta ez duzu, bitu zen bat sari, bueno, igual, aiztuta, euskazuna batzuk aiztuta, nire emaziaten sari bat estatu batuetan. Eta guztiz aiztuta neukan, gainera, hango kultura ministerioak. Ematen dute, urtero, kanpoko 3 libururi, eta estatu batuetan bitu zer publikatzen da. Eta horietako bat nire izan zen, nire liburu bat. Ez Bredaman, izan zen. Eman ziaten, itzuli zen, ingelesez jarri zen, eta hori gogoratu ere nuen egiten, da alako baten, ostra, egia da, irabazi nuen, ara joan nintzen, aurkeztera, eta piku egun eman dituen estatu batuetan bueltak ematen, sari horrek hori bermatzen zuen, ez? Egon nintzen New Yorken, Bostonen, Washingtonen, buelta bat eman nuen, Nevadan ere bai hor euskal zerea dagoen moduen. Bueno, eta hon nintzen bueltaka sari horri esker. Eta zuen, jode, topatzen dituzu sariak, eta zuen, bueno, banabil, edo egin ditut gauzak, eta jendeari gustatu zaio, eta eman dizkiate gauzak, eta bueno, zuen, bueno, naiz, hain txarra ere naiz izango, ez? Baina egia da, alde batera uste duzula, aurrera jarraitzeko. Kontrako anekdota bat badakagu zuk, eta nik bion artean, aman komunean kontrakoa esateko, ez da? Gogoratzen zara? Niri pasatu zitzaidan behin, holan hitzaldi baten aurkeztu zuten, eta aurkezten diate baten, eta esaten dit, bai, eta saria eta Rosalía de Castro saria. Bai, bale. Eta nik, aurkezleari ez mozteko, exile geratu nintzen. Zenuen, nahaztu eginda, baina ezin dut publikoan esan, nik ez dudala sari hori. Eta sartu nintzen sarean, interneten gero, ikusteko nork irabazi zuen urte horretako Rosalía de Castro saria esateko, ez beira, ez zara konfunditu nintzena, ez da leire da beste bat. Sartu nintzen interneten, denteatu nintzen, nik irabazi nuela Rosalía de Castro saria, eta niri etzidaten ezer esan, etzidaten abixatu. Nik email hori galdu egin zan, ez dakize pasau zan, baina ni etzidaten abixatu. Eta handi denpora batera jaso nuen emaila, ofiziala, horri biliko zala galduta. Eta nik ikusi nuen gainera aurreko urtean, bi anuala edo 2 urtekoa zen, Unairi eman ziotela. Eta gainera esaten ziguten alkarrekin joan berginela Konpostelara saria jasotzera. Ze pandemia garaian izan egon, orduan egingo zituzten sari banaketa, dana batera, eta eta ez ginen joan. Eta ni pozik zurekin jamar nuela Galizian olagarroa edo tokatzen zana plana eginda. Eta bueno, horretan geratu da. Euskara joan. Hori da Galiziako penklubak ematen duena, eta okerrez banago da idazleari saritzen dion sari bat da, ez da? Bai, aukeratzen dute euskaraz, galegoz eta katalanez idazle bana. Eta hori, entratu geroago, eta gero esan ziguten joango ginela, oso gauza berezi ez da zer dan. Gero Argentinatik ere ditu iziaten behin, ara joateko eta sari bat, ez da izan, eta ara ere nintzen joan. Osea, golako gauzak ere gertatzen. Kontatu behar ditugula hori. Aurra eta infrentzua, ez? Dena burtsu bat, abiskatu humorez ere, ez?
Aipatu dugu zer dan, bueno, sariak irabazi dituzuela eta zer dan saria jasotzea eta zer da sari bateko finalista geratu zarela jakitea. Ze mugitzen zaizu barnean? Bueno, nik uste dut bioi gertatuko zitzaigula, eta niri ere gertatu zait. Eta momentu baten pentsatu nuen, ea horrek aldaketa bat suposatuko ote zuen, ez? Ze segun zezarik, igual bai aldatzen dizu, sari nazionalak bezala, gutxienez aldatzen dizu eta esaten duzu, bueno, 3-4 hilabetetan telefono deia jasotzen ibili bazara, imaginatu, ez da zer reperkusio. Eta ia aldatuko zen egitea. Baina, bueno, nik uste dut hartu behar direla, unaiek esan duen bezala, gauzak natural, eta etorten ez da atzera begiratu behar, gertatu zitekenari, baizik eta guk literatura egiten dugu, egiteko sinisten dugun horretan, eta guk gure obra edo norbere obra hobetu asmoz eta norberari ipintzea listoi bat edo galbae bat, ezta. Batzutan bale eta beste batzutan kale. Sariak laguntzen dutela, bai, ikusgarritasuna ematen, eta bestela ez genituzke enkargu politoiek jasoko, nik adibidez Pirritx Porrotxen bi disko ditut, eurekin enuela sekula pentsatuko nik diskak izango nituenak osorik nire kantuekin, eta ilusio egiten dit, Javier Muguruzarekin ere diskoa daukat. Eta horiek emate izute ikusgarritasuna, baina, bueno, aurrera begiratzea da kontua. Nik barrein dutelen finalista kontuekin suspeitza txarra dago, Euskadi Saretan beti izan ez finalista, liburu guztiekin, eta sekulaztu dira hasi. Eta aur literaturan ere egon izan ez, eta seguro asko zuk irabaziko zenuen urte horretan. Ez da genez goratzen, baina beti liburu, bueno, batekin izan ezik, eseperako tranbiarekin nintzen finalista izan. Nintzen finalista izan, eta gero bestea irabazi zuen. Baina beste guztiekin beti egon izan ez, beti jasotzot gutuna, bai finalista zara, bueno, beste finalista bat, ez dut irabaziko seguro. Osa, que ya, ez da, hori ja konbentzutan hau. Orain laizter mango dizuet, zuei denbora nahi dituzuen galderak egiteko, baina azkena egin nahi dizuet, epai maikide izan zara, eta unai pensatzen dut baitare egokitu izan zaiola, eta behin zeu sari bat jaso dezunean eta beste batena epaitu behar duzunean, beste begi batzuekin begiratzen zaio lanari kontutan hartzen dira beste gauza batzuk edo beste iritzi bat, beste begirada batekin egiten da lan hori? Begira, ni ontxe boean publikatuta dago, ni ego naiz Espainiako Sari Nazionaletan epaimaiko ego naiz, haur eta gazte literaturan. Iaz egon nintzen poesian eta aurten haur eta gazte literaturan. Eta norberak eramaten du liburua, eta nik Patxi Zubizarretaren eraman nuen, zerria, eta defenditu nuen. Eta zorionez, irabazi du Patxik Sari Nazionala. Nik eta Euskaltzaindiakoak ere bai, bio defenditu genuen. Eta olakoetan, nik bain neukan olako justizia poetiko bat egin naia, nik sumatzen nuen, zu Euskadi Sarietan hainbeste aldiz finalista izan zaren bezala, nik sumatzen nuen, nuen intuizioa, Patxi Espainiako Sari Nazionaletan haur eta gazte literaturan askotan egongo zela finalista. Jakin gabe, baina susmoa neukan, baietz. Eta orduan, bai saiatzen da bat alako, justizia poetiko bat egiten esatea, idazle honek merezi du, obragatik eta beste hainbat motiboagatik ere, ez. Eta orduan, hori, bai. Badago, begirada beti dago, ez gara guztiz objektiboak. Saiatzen gara hone egiten. Bai. Baina, bueno, epaimaikoan hainbat epaile daude, orduen denen erabakia da, baina defendatu bai. Ni beti egon izan naiz anonimoetan, hau da, jakin barik norden, orduan, hori diferentea. Bueno, Sari Nazionalean egon nintzen, baina hori gauza diferentea zen, irabazleek aukera daukate hurrengo urtean ere hori egiteko. Baina beti egon izan naiz, zeretan, nik nahiko argi daukat,
niretzat zer da literatura ona, eta orduan, ez da, programari irakurtzen ditut guztiak, eta hau iruditzen zaitu oso ona, eta hauek esain beste, eta bueno, gero bosketa egiten da, baina hor baukat anekdota kurioso bat, deitu ziaten, gaina zen novela sariketa bat, Kadizetik, eta gero nintzen Kadizera, irakurri nituen 5 finalista ziren, irakurri nituen 5, eta nahiko eskasak ziren guztiak egia esateko, bat ez zegoen txarto, baina besteak nahiko txarrak ziren, eta bat bereziki eskasa, oso eskasa, osea, zan, zelan heldu hau finalista izatera. Baldu nintzen, hasi ginen edizketan, hasi ginen bosketak egiten, eta nire sorpresako, nire harridurarako, oso txar zan horrek aurrera egiten zuen beti. Besteak eliminatzen ziren, de hecho, niretzako honena zena lehenengo eliminatu zen, eta hasien, eta azkenean bi gelditu ziren, oso txarra zen hori, eta beste bat, nok irazi zuen horrek. Nik nuen boskatu, nik eta beste batek. Eta esan genuen, gaina biok esan genuen, hau iruditzen zaigu oso txarra. Bueno, ez da izan, Gero, bakizue literatur mundua oso txikia dela, gero enteratu nintzen, ezala oso garbia, izan, sariketa hori. Kontatu dizuna. Karo, ni eta bestean nintzen garbiak ginen bakarrak. Beste guztia, berdiko pintxatuta, dirua ere asko zan, eta ez duzu, behitu zer den sariketa bat, ez? Batzuetan, eszeptikotasun hori, batzuetan, ez duzu, behitu. Hasi du, merezi ez duen, da oso txar, ez da gizar izango den persona hori, hor dan, edo ordaindu dien, edo zer gertatu den hemen zer gertatu da, ez? Horrako gauza gertatzen dira, eta tristea da, niri oso triste iruditzen, eta bire kontatu, behar da? Bai. Eraketak, horrako hori, batzuk. Gure denbora agortu da, baina ez zuena, orain 10-15 minutu dauzkazute, nahi dutuzuen galderak egiteko. Bai Leire edo bai Unairi. Bitartean, animatzen zareten bitartean nik egingo diet galdera bat. Eta galdetu nahi dizuet, ote dagoen sari bat bestea baina hobea. Leire. Galdera zaila zuetzak. Nik ez dakit, uste dute, dena ez da begira, nik gogoratu nahiz Agustin Zubikaraiek saria eman zidala, etzala ekonomikoa, ez? Baina geratzen zara, legatu horrekin, ez? Herritar batek ematea eta egitea. Eta baita ere kontatu dizuet, nola ume auki eta jaso nuenean, ez? Eta orduan badaude, kontu emozionalak edo zure ze garaitan harrapatzen zaituen, eta orduan bakoitza ere horrek ere dana ez da dotazio ekonomikoa. Eta gero horrek eman aldizun puntxa edo eman aldizun zera ez da. Orduan ez dakit, zaila egiten zaite, ez da dena ekonomia. Leire irabaziko zen duen inoiz Jul kanpainako sari hori zoragarria da. Hori da ikastoletako umeek egiten dute bosketa bat, irakurri dituzten guztien artean, aukeratzen dute liburu bat. Eta gero sariketa bat egiten da, eta horreten ja umeak, eta hori ere zoragarria da, umeek eurek boskatu dute, ez? Ez duzu, polita, ez? Ume batek inongo, bere inozentziatik inongo zera jakin gabe, zuri eman dizu botoa, eta ez da izen bat 100 boto lortu dituzu, eta horrek posa ematen du. Eta zu kontatu duzunean hori Agustin Zubikaraiena, oin gogoratu naiz, neukan gogoan, nik Algortan aurkeztu nuen ipuin bat, eta hor zan Juan Gorostiaga saria, eta Juan Gorostiaga, zuek ez duzu ezagutuko, Juan Gorostiaga izen zan Euskaltzaindiakoa, izen zan Azkueren laguna, Azkueren hiztegian, zoragarri horretan, hitzaurrea berak egin zuen, eta Juan Gorostiaga zan gure herriko abadea. Eta gaztean nintzena eta oso zarra zan, da agoten zan, bakizue, elizan, izkinatxu baten, ez zuen elizarik esaten, izkinatxu baten oten zan, oso zarra zan, da alako baten amak beti zatezean. Horrek bateatu zintuen. Juanek, eta gero jakin nuen,
bataiatu ninduen horrek, beste gauza egin zuela, ez da izen bat liburu idatzi zituen euskararen ganekoak, gramatika, ez da izer, askoren izteiko sarrera egin zuen, askoren laguna zen, euskaltzandiakoa zen, eta gero sortu zen oso gutxi iraun zuen, nik uste dut edizio bat edo bi edo hiru izan zirela, eta agertu zenean aurkeztu nuen ipuin bat, enuen irabazi, betiko moduan, baina ilusioa izan zen, Juan, Don Juan, herrian zen Don Juan, eta niretzako zen Don Juan, hor abade bat izina baten zuena, eta ni bateiatu ninduena. Eta gero, urte batzu gero, jakin nuen, nor zen Don Juan, Juan Gorostiaga, ez? Ilusio eten zidan, ez? Gizon horren zera. Eta gero amak zetzean, bataiatu zintuen, igual zeo zer bota zizun, igual, ja pentsatu zen, igual ume honek ingo dago zeo zer euskal literaturan. Nik gazteak bai animatzen ditut beti holan inguruan etortzen direnean, Urruzuno lehiaketara aurkezteko adibidez. Ze hor bai ezagutzen dituzte beste herrietako jentea, eta niretzat oso garrantzitsua izan zen, ezagutzea idaztea gustatzen zitzaion beste jente bat, gainera Gipuzkoa, Nafarroa edo Arabakoa, ez Bizkaitarrak. Eta orduan gaztetxoako lan irakurtzaleak direnean bai animatzen diet. Aurkezte zaitez Urruzunora, ez duzu, ez? Zesaria oso polita, orduan adibidez Urruzunori kariño handia diot, adibidez, baita ere. Galderaren bat, duzue? Beste bat botako dizuet, nahi izan ez gero. Orain, adimen artifizialaren garaian bizi gara, bete-betean, eta galdetu nahi dizuet, ea eragina eukidezaken edo egunen batean robotak sortzaile izango diren epaimaikide eta saritu euskal literaturan. Amaika ikusteko jaioa gara. Ez dakit. Oso zaila ikusten da, baina denak badira, epaimaiko eta denak badira, zera, ez dakit. Ze tor daiteken hortik, inok ez dakiela uste dut. Ez? Ze gau, gauza asko egiteko gai dira, baina beste gauza asko ez dira egiteko gai. Baina, klaro, batzuetan nik impresioa daukat, gehien saltzen diren liburuak direla oso egitura betikoarekin idazten diren liburuak. Eta, karo, hori bada gai egiteko inteligentzia artifiziala. Orduan, horiek baldin badira gehien saltzen direnak, eta horiek baldin badude merkatua gainezkatzen, helduko momentu bat, beste ontzako, aholako gauza bereziak eta arraroak egiten ditugun ontzako, ez da, lekurik egongo. Gertaliteke, ez da egit. Adibide bat esatearen poesiarekin uste dut inteligentzia artifizialak bai idatzi izan dituela poemak, baina, klaro, maitasuna, bakardadea, ez dakiz zer, hau da, hogei hitz ponpoxo hartu, eta bolako poema romantiko kutsu naftalinokoak idazteko kapaz da, eta gertu dira. Hori Beñat ere Zumak egin zuen froga bezala, bere liburuarekin. Baina, barrua eragingo dizun eta poema diferente bat benetan harago doana edo gustoko duzuna edo hori ez. Eta horregongo da muga, ez? Horretarako behar dira irakurleon begiak. Norbait animatuko da? Animazio asko hori. Zerbait esateko gogoz geratu zarete? Nik uste dut ja larre egiten dola. Gutxiago esateko gogoz gelditu gara. Grabatuta geratzen da gainera dena. Hoi da. Bueno, orduan horrela utziko dugu. Gaurko hizketaldia izan da literatura sarien pixua. Hemen bildu gara Bidebarrietako areto nagusi honetan, eta esan dezutenagatik oso garrantzitsua da hasieran errekonozimendua eta sariak jasotzea, edo ez? Ze unaik ez duen bigarrenean behintzat edo horregontzan utxune bat uste zenuena bete etzen, baina horrek ez zintuen utzi alde batera idazteko grina, ez da? Hauria buguru gorra naizela. Beste batzuek kontrako, baina ez dut lehenko bigarrena, hirugarrena erabazi, ez dut gehiago egingo.
Bea, nik beste izateko modu bat daukat, eta gauza txartu egiten duenean, ondo arte ez dute, eta orduan, bueno, jarraitu nuen, da, baina beste batzuentzako kaltea izango da. Bai, eta Leire kontatu digu nola, bueno, egon zan hor momentu bat, ez dut esango krisie, baina igual aldaketa, sormen aldaketa, edo nondikan jo, edo zer idatzi, edo bueno, bizitzan badaudelako horrelako gurutze bideak, baina... Bueno, nik uste dut hori oroar bestela ere ona dela, idazle profesional edo ez profesionalentzat. Hau da, liburu batetik edo sorkuntza batetik bestera denbora bat ustea, egiten aurretik egin duzun horrekin, hautsi ez, baina beste non baitera joateko. Orduen uste dut hori baratza bezala dela, ez da? Garrantzitsua dela, noiz eta zelan erein eta denbora eman, beti produzio berdina izan ez dadin. Eta beti, bueno, familiak batzutan uzten digu edo pentsatzen dugu ez diguela uzten idazten jartzea eta aurkitzen ditugu gure trikimailuak eta horrek ematen ditu baita ere sari bikoitzak, ez bakarrik lore sortak pentsatzen dut. Eta, bueno, esan nahi nuen alaz guzti polita dela sariak jasotzea, baina baita ere sari horiek beste bide batzuk irikitzen dituztela, zure kasuan letra gile bezala eta zure kasuan komiki gintzara edo pelikula bat egin zan baita ere zure liburuan oinarritua. Orduan, pentsatzen dut badauzkala bere alde onak eta bere alde txarrak, baina jarraitu behar dutela, ez da? Sariak oso garrantzitsuak dialako euskal literaturaren ikusgarritasuna emateko. Orain ikusi dan bezala, aste honetan Euskadi sariak eman dira, eta, gero eta danak poztu egiten garela horregatik. Eskerrik asko. Orduan, iruditzen bat zaitu, horrela utziko dugu. Zuei ere. Eskerrik asko.